Eta nonbaitetik hasi behar denez, hemendik hasiko gara. Iruritatik, hau da, eremu euskaldunean dagoen Baztango udalerritik. Paula, zer modoz? Ongi. Paula, zein da euskararen egoera zonalde euskaldunean? Zonalde euskaldun honetan euskararen egoera ez da bat bakarra. 1986 garren urtean Euskararen Foru Legea indarrean sartu zelarik, eremu euskaldunenetan sartu zituzten herri batzuk hizkuntzaletik arront egoera ezberdinetan zaudenak. Adibidez, ia 100 euskaldun zituen Arano bat, adibidez, edo 110 iristen etzena, 107 zuen Garaioak. Beaz, 28 urteoketan, euskararen egoera demolinguistikoak oroar hobera egin du, baino herrien arteko alde soziolinguistikoak ez dira berdindu. Herri hauek nolako diren kontuan hartu behar dira. Herri txikiak dira, 10.000 biztanle izatera ez da bat bera ere iristen, eta aldiz 2-3.000 baino gutiago dituzte. Nafarren 110 bat bizi da eremu euskaldun honetan. Eta euskaran aldetik badire arlo batzuk desente bermatu daudena, batez ere tokiko administrazioaren, bai udalen, bai mankomunitateen esku gelditzen direnak, baita eskola aldia ere, hemen euskaraz ikastia bada, baina badira gabezi latzak, batez ere osasun arloa, eremu publiko bat aipatzeagatik, eta merkataritza arloa, eta hasten zara pentsatzen eta arte duzu hau bezalako bazter eremu batera mugatutako ofizialtasuna nola gauza daiteke, baldin eta ofizialtasun hori benetan gauzatzeko behar diren administrazio guneak, izan unibertsitateak, ospitaleak, epaitegiak kanpoan baldin badaude. Eta foru administrazioak ez badu horretan jarrera honik. Zuk bereziki aztertu duzu Iruritako hizkuntza transmisioa. Zer gertatu zen hemen, ze hau erdaldundu egin omen zen, ez? Iruitan bi gune bereizi behar dira. Gu orai gauden toki hau, herrigunia edo herrikaskua, bai, eta borda aldeak edo baserriak. Eta orduan herrigunearen erdalduntzea 20. mendearen hasmentan hasi zen, eta gerra ondotik eta batez ere hortik luzatu zen 40 zaro latz horretan burutu zen. Eta erdarak goiti-biti hartu zituen plazako harremanak, eskolak bere-berea zuen. Bai, eta aurrak 70. hamarkadan erderaz hasten ziren hemen plazan. Euskara hasi zen galtzen, ez aurrek euskaraz ez zutelako ikasten eta egiten etxean, baizik eta etxea zelakoz aurroiek euskara ikasteko eta egiteko toki bakarra. Gainerako guztia erdarak hartua zen, eta kasu horietan familia eskaz da, ahul da hizkuntzaren belaunez belauneko jarraipena bea bakarrik bermatzeko. Eta nola berreskuratu zen? 80. hamarkadan, ez hemen Iruritan edo Baztanen, Euskal Herri mailan hizkuntzaren inguruko diskurtso eta irudia hasi zen aldatzen, eta batez ere hemen euskara eskoletan sartu zelarik, hainbat etxetan familiak egin zuten autu eta ahalegin handiak euskara berriz etxekotzeko. Eta duela 40 urte, beren seme-alabei euskaraz egin ez zieten hainbat aitona-amonak, oraiko aitatxamatxi direnak, bai egiten dute beren bilobekin. Mil esker azalpen hauengatik, Paula, segi animo lanean eta nik bideiari ekingo diot. Ongi baili, Erartio.